Bueno, nolatan sartu zen, bakigu ez dela izaten erresagoa zenean sartzia. Hasita aurkeztu zea eta ja hartu dizue, nola izan da historia hau? Jo, begira, lehenengo aldi aurkeztu nintzana izan zen duela 4 urte, eta hor bai iritsi nintzen finalera, eta azkenean ez zen gertatu. Eta urte hauetan bai aurkeztu naizela eta urten tokatu da. Ona. Bai. Eta ja pentsatzen zenun ja urtiak aurrera edadia juten naizala, o ze pentsatzen zenun, Bueno, esperantza norazen da, bai, beti hor dago. Eta gaina hori, deitu zidan Itziar Gomezek, dela, zure zuzendaria, eta hori poz handiz hartu nuen berria, egia esan, pozik. Eta, nola izan zan? Nola izan da rodajiak? Badaki guazenekoak aurrekotan ebai hemen ondia, eta udak nahiko gogorrak izaten diala, ezta? Bai, egia esan ordu asko dira. Egia da lantaldea oso ona dela, gure artean oso ondo eramaten gea, eta azkenean sortzen da familia moduko bat, ez? Azkenean hain intentsoa den lan egiterakoan, denak oso ondo bertzen gera gure artean, eta oso ondo. Ondo pasatzen zuen, egia esan. Eta, Unai, zuk urtziren papela ingo zu, ezta? Bai. Zein da urtzi eta ze topatuko du? Zein da urtzi izango da personaje berri bat, ezta? Bai, aurten sartuko den pertsonai berretako bat da, eta urtzik esan dezakegu hasiera batean... Gerra emango, ze? Bai, pizkatxo bat, bai. Gontzalen mutilagun berria da, oso pertsonaia laia... Gontzale, ontan hemen gurekin gaina lehen gortean kosinatzen. Bai. Erlazio interesantea izango da, beraiek dutena. Ondo. Eta, eta eskutatuta ere gongo da, Basakabin. Eskutatuta ibiliko da, Bai. Basakabin, ze histori kontatzituen gaur Basakabin, hor beti gauz asko gertatzen diata, Bai. Ai, ama, ze hona. Adi egon beharko. Adi. Eta, bertan, berritasun asko topatuko ditugu? Zer... Kontatu aldiana kontau, danez kontau, Claro, indikan ez ditut gazta asko desbelatu, baino, bai, erlazio berri asko, egongo dira, sekretu ugari ere, eta, misterio... Satorrak ebai egongo dira, bai, hortik dijoa gauza, bai. Ai, ama. Bai, kontuz egon marko dira, Basakabiko ikasleak. Oi, ama, ze hona, egila esan, zenbat, zirrara eta zenbat, hor umeta, heldu danak lagazitu zue... Urrengo zai, danak engantzatuta, eta danak segertatuko antzai, Nire gura zebak joan ziren zinemaldiko aurrestrenaldira. Bai. Eta esan zidaten, gehiago nahiz dutela ikusi. Osea, emozionatuta, zuen harrapatuta, tramarekin. Ze ona. Egia esan... Trama honak izaten dira zehatikan, gio gainakuk helduak, lehenoko trametatik, oaingo trametatak, desberdintasun asko daude, telefonuak diala, bestiak diala, gauza diala, eta egia esan, asko ere identifikatuak sentitze gehatxian gertatzen zaigunakin, umekin, eta orduan, interesgarriak izaten dira oso, bai. Bueno, nola izan zen aurrenengo eguna, rodajea junda, zeto patu zenun bertan, zenbat jende, zenbat histori. Esan behar dut, lehenengo gunean ninegola, plan egin da. Bai, oso hori. Bai, azkenean lan berri bat da, inoiz ez duen egin olako proiektu handi batez, bakar iritsi eta ja prozesutara, ez? Makillaje, jasketa hori. Eta hori, beste mundu berri bat ezagutu nuen, de repente. Bai, gaina... Asistiren grabatzen, Kimetz eta Biok genuen sekuentzia batekin. Bai. Eta, hor dakaztu presio bat, lehenengo aldia, hor zegoen ere, Aitor Rosa, ere zuzenketak ematen, eta orduan, ez dakit. Tentsio askorekin, barruan, presio hori ez, ondo egiteko grina horrekin, baino... Oso, ez dakit, oso... Baina txitxare desente. Justo, bai. Eta, beso esan dezun bezala, azkenian, lantaldiare ja batzuk oituta daude, ez da lehen dabiziko temporaldia, orduan laguntza izue, eta dana ondo juntzan, ez da? Bai. Pentsatzen dut dana ondo jungo zala. Egia esan, hasieratikan beste lankideak oso ondo portatu zirela gurekin, beraien, ez dakit, laguntza prestatzen ez, azkenean, hori ordu asko dira, eta oso garrantzitsua da beraien laguntza dukitzea. Dugu gabe. Zer da zaien egin zitzaizuna? Abestu, koreografia, aldi berian bestia, gauzazko inberdi aldi berian, ez da? Bai, begira, esango nuke, gauza zaienetakoa, musikalak direla. Azkenean, ordu asko dira, baina ordu asko hietan gauza asko ere egin behar dira.
Orduan, musikala egiteko ez daukagu egun osoa, ez da? Orduan, hori koreografia dena ondo ikasi, denen artean ondo eduki ere. Eta ikastea elkarrekin jutu esatea, o lehen da bizi etxea bialtizu eta etxean ja praktikak indakun bihartzea, o nola dijo Manolo? Bueno, ingen itun pare bat entxegu, koreografiena, eta gero bertan, berriro ematen dizkigute koreografiak moldatuak, eta, bueno, arean jun, momentu batean ensaiatu, eta, eta ekin. Bai, hori da. Bueno, zu dantzari izan da, dantzari izan da, baleten oibilita, azkenian, baleten gimnasia rítmica, biak egin ditu. Biak egin ditu, esan dezu. Bai, azkenian horrek lagunduko zizun mordo bat ere, bai, ez da? Bai, egia da, bueno, urte asko dantzatu dudala, orduan, koreografiak ikasteko momentuan eta hori ez dakatela zailtasuna, ez? Baina, claro, gero aktore guztiak hor juntatuta eta azkenean presioa hor dago ere. Zer izan da gauzai politena pasa esuna, adibidez, rodatzen egon zean ian? Jo, gauzik politenetakoa izan zen nire azken eguna. Ni bestek baino, aste bat lehenago bukatu nun grabatzen. Eta azkeneko sekuentzia grabatu ondoren, ekipo guztia etorri zen nire ingurura, besarkatzera, gero ere Itziar Gomezek kaktus polit bat oparitu zidan. Vale. Eta hor daukat nire logelan jarrita. Eta ez dakit. Bizikan dago kaktusa, ez da ondo dago. Bai, kaktusa ondo dago. Ondo dago paria kaktusa, zatik nahiko erresa dia zaitzeko, ez da? Bai. Segun beste gandate, okerrago izango zatzeko. Baina ez dakit, jendearen maitasuna sentitzea eta enbeste denbora pasatu duzun pertsonaiekin, ez dakit, ropatuta sentitzea ez, oso polita.